Aukeren garaia da. Jarri ditzagun bizitzak erdigunean. Langileria zaindu behar da. Ez kapitala. Beste eredu bat posible da, eta beharrezkoa gainera. Transizio ekosozialista eta feminista baterako laben proposamena. Bat, lan guztion aitortza eta lana, pentsioak eta bizitza duinak bermatu. Erteetan soldatak bermatu. Enplegua bermatu. Lan merkatuko dualtasunari amaiera jarri. Bi, zerbitzu publikoak indartu. Merkantilizazioari ez. Lehentasuna herritarrongan. Zerbitzu publikoen publifikazio plangintza. Inbertsio gehiago eta lan baldintza hobea, zaintzarako sistema publikoak. Hiru, garapen jasangarria. Bizitza defendatu eta planeta errespetatuko duen ekonomia. Parametro berriak barne produktu gordina baloratzeko. Lau, fiskalitatea, aberastasunaren banaketa justuagoa. Politika fiskal berri bat. Gehiago eta hobeto biltzea. Bost, burujabetza. Burujabetza osoa eta estatu propioa. Badugu aukera. Vamos hacia el cambio.